Eskerrik asko mahai inguru honetan parte hartu duzun guztioi, muchas gracias a todos y todas. Eskerrik asko guztioi. Eta jarraian urrengo gonbidatuei egingo diegu harrera. Jarraian Pablo Moratalla eta Uxue Artetxe izango ditugu gurekin. Eta beraiek desgaitasunen bat duten pertsonak laneratzeko eredua hitz egingo digute. Baita lanbidek ekonomia sozialeko enpresetan egiten duten elkarpenaz. Pablo Moratalla elabeko koordinatzaile gisa dator eta Uxue Artetxe lanbideko inklusio zerbitzuko koordinatzaile gisa. Hau esan da, beraiek hartuko dute hitza orain. Bueno, entzuten da bai, egunon, eguerdion ja, ze ia ordu bata da. Lehenik eta behin eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, Departamentu Sailari eta lanbideri gonbidapenagatik. Buenos días y, gracias. Eskerrik asko lanbideri eta Eusko Jaurlaritzako Sailari gonbidapenagatik. Eta une honetan helburu bikoitz bat dut, batetik. Aurkeztea elabe, zer den, bada gizarte ekintzailetzako ez ezagun handi horietako bat, ez da, gizarte ekonomiako alderdi ez ezagunetako bat, eta bestetik gizarte inklusiorako eredu hori. Eta orain, azalduko dizuet zertan dihardugun Euskadi dugu gure jarduera eremu, eta bagara gizarte ekintzako enplegu zentro berezien Euskal Elkartea. Batez ere desgaitasuna duten pertsonekin lan egiten dugu, haien gizarteratzerako eta laneratzerako, eta laster 15 izango gara guztira. 100% de todas las iniciativas. Bilduko ditugu beraz, ekintza publiko eta kolektiboetako zati handiena. 87an sortu ginen, 5 erakunde zeuden martxan une hartan, eta helburua zen ahotsa bateratzea. Eta hori da gure helburu nagusietakoa, gaur egun ere mantentzen dena. 14 erakunde horiek ordezkatzea batez ere administrazio publikoaren aurrean, Jaurlaritzaren eta batez ere lanbideren aurrean. Beste sektore batzuetan ere presentzia izan nahi dugu sarean, adibidez edo ekonomia sozialeko beste sare batzuetan. Horrez gain, elabe bada trukerako leku bat, esperientzia eta jardunbide egokiak partekatu nahi ditugu, eta gainera hainbat proiektu koordinatzen ditugu, Europa mailakoak eta enplegarritasunarekin lotutakoak. Asko gainera lanbiderekin, enplegurako euskal zerbitzuarekin elkarlanean. Hainbat eragilerekin lan egiten dugu, erakundeekin, hirugarren sektoreko eragileekin, desgaitasunarekin lan egiten dutenekin, estatu mailan, Euskadi mailan eta Europa mailan. 3 maila horietan, 30 urteko bidea dugu dagoeneko, eta esango nuke batez ere 2 helburu garrantzitsu lortu ditugula. Batetik, elkartzea sektore osoa elaberen aterkiaren barruan, 87an 5 erakunde, batez ere desgaitasun intelektualarekin lotutakoak, seniden elkarteak, eta desgaitasuna zuten pertsonen elkarteek sortu zuten elabe, baina urteen bilakeraren poderioz, bestelako elkarte batzuk eta ezaugarri batzuetako desgaitasuna dituzten pertsonak eta elkarteak ere sartu dira. Beraz, zabaldu egin dugu gure zirkulua eta desgaitasun askotakoak dituzten pertsonengana heldu gaitezke. Horrez gain, ordezkagarritasuna eta posizionamendua lortu dugu gure gizartean. Eta horren harira, dago erabilera publikoko adierazpena lortu izana, edo interes soziala eskuratu izana azken hori 2014an lortu genuen. Oso labur eta oso gainetik azaldu dizuet, elabe, denbora ikusten ari nez, hemen ordularia dut horrean eta orduri jartzen ari nez, ikusita zenbat denbora geratzen zaidan tira. Azaldu nahiko nuke Euskadiko gizarteratzeko eta laneratzeko eredua.
Estatu mailan, Europa mailan gu bisitatzera etortzen zirenean, beti geratzen ziren, harrituta ikusita zer zehatz eta zer referentzia handikoa zen guk hemen genuen eredua. Eta beti esaten zuten Euskaldunen eredua. Eta beraz, burua usten dirik gabe, izen hori jartza erabaki genuen, gizarteratzeko eta laneratzeko euskal eredua. Zer da? Gure erakunde kudeatu egiten dituztela gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbideak. Zehazki arreta jarriz desgaitasuna duten pertsonen ibilbideetan. Badaramatzagu 35 urtetik gora horrelako prozesuetan lan egiten eta nola lortu dugu erreferentzia bat izatea estatu mailan eta Europa mailan. Hainbat faktore sartzen dira tartean, ez ditut guztiak aipatuko, baina baten bat bai. Batetik, lanaren balioa, ez da, desgaitasuna zuten pertsonen guraso horiek elkartean martxan jarri zutenean, pentsatzen zuten laneratzea zela gakoetako bat, beraien seme alabe bizitza duin bat izan zezaten, ez da, horra industrian hasi ziren, garai hartan hori zelako bogan zegoena, eta jarduera sinpleak egiten zituzten, pieza batzuekin, eta pixkanaka aurrera pauso handiak egin ziren, eta gaur egun ia sektore guztietan gaude, eta oso gauza konplexuak ere egiten beste sektore batzuetan ere. Beraz, lehiakortasuna izan da ere gure DNA-aren parte bat, ez da? Kudeaketa profesional hori, eta hasierako espiritu hori gabe ezingo genuke ulertu ere noraino iritsi garen. Lankidetza publikoa eta pribatua Eusko Jaurlaritzarekin eta Lanbiderekin etengabea izan da, elkarrekin egindako bide bat da, eta sareko lana. Gu beti azpimarratzen dugu eredu honek ezingo lukeela funtzionatu ez bagenuke edukiko beste eragile horien lankidetza administrazio publikoa, oinarreko gizarte zerbitzuak, osasun mentaleko zentroak, desgaitasuneko pertsoneak artatzen dituzten zentroak, eta bestein bat. Ez nuke nahi baten bat aztu, horregatik ez ditut denak aipatuko. Beraz, sareko lana oso garrantzitsua da, eta elabek hain zuzen ere ekarpen hori egiten du, ez da? Elkartzea, biltzea eragile hori guztiak, eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu. Pixka gure alde hitz egitearren ere. Lehen esan dut ibilbide batzuk daudela gizarteratzeko, laneratzeko, eta helburua da lan duina kalitatezko enplegua sustatzea desgaitasunen bat duten pertsonentzat. Eta banakoa da, ikuspegi inklusiboa du, erakundek prozesu guztia arduratzen dira, eta bultzatzen da ere, alegin berezi egitea laneratzeko zailtasun handiena duten pertsonen kasuan. Baliteke, desgaitasun intelektuala izatea, TEA izatea, garuneko paralisia izatea, horiekin jartzen dugu arreta berezia horien ibilbide arrakastatsuak izateko. Gure eredua lankidetzan kudeatzek da, enplegu zerbitzuarekin, hau da Lanbiderekin batera, prestakuntza espezializatua eskaintzen dugu, era guztietako zerbitzuetarako eta baitugu enplegurako 3 bide nagusi. Batetik, badaukagu lan aurreko zerbitzu soziala, okupazionala, hemen Euskadin gizarte ekitzailetzako enplegu zentroek kudeatzen dugu hori, badaukagu ere enplegu zentro berezia, eta horrelako katalogazioa lortzeko enpresa batek 2 baldintza lortu behar ditu. Batetik, langileen 70% izatea gutxienez desgaitasuna duen pertsonaren bat, eta bultzatzea, behin laguntza prozesua amaitzen denean, pertsonariek gai izatea lantokian aritzeko laguntzarik gabe. Horiek dira enplegu zentro bereziak. Gero badaude pertsona batzuk ala nahi dutelako, nahi dutenak enplegu arrunt bat izan, enpresa arrunt batean lan egin, eta baditugu unitate espezializatuak hori egin nahi duten pertsonei laguntzeko. Hori da, funtsezko helburua, ez da, enplegu zentro bereziena ere, zenbat eta pertsona gehiago iritsi enplegu arruntera, hobeto, ez da, eta arrakastatsuagoa izango da orduan laneratze prozesua. Baditugu 5 erakunde, elaben daudenak, dena oso ongi azaldezaketenak eta bakigunak ero hitza hartuko dutenak,
ikusten dugu nola alderdi okupazionalean eta enplegu zentro berezietan profesionale baituzela bi profil nahiko berezi elkarrengandik. Daude batetik zerbitzu okupazionaletik datozen desgaitasuna duten pertsonak, lehen aipatu dudan profil horretan sartzen direnak, oso profil sozialeko langileak egoten dira, hor gizarte langilea pedagogoak eta abar, eta gero badago alderdi teknikoena edo teknikoagoa. Gure enpleguetan jarduera bat egiten dute, presak dira eta beharrezkoak dira jarduera horiekin lotutako profesionalak ere. Eta enplegu arruntean ere, esan bezala, unitate espezializatua ditugu, lan eskaintza bilatzen dituzte inguruko enpresetan eta lagundu egiten diegu. Beraz, bi isurialde horiek beti kombinatu egiten ditugu. Hemen duzue, irudi batzuk dituzue, automozioan, logistikan, garraioan, eta zerbitzuetan ere. Lan egiten dugu iaia era guztietako zerbitzuetan. Eta kuantitatiboki zergatik da referentzia bat gure eredua hor dituzue datuak. Hor dituzue Euskadiko eta estatuko makrotasak, jarduera tasak handiena dira, enplegu tasa ere handiena da, eta langabezia tasa txikiena da, baina zaigu interesatzen konparatibetan geratzea interesatzen zaigu, langabezia tasa Euskadin orain ezakite 1,3 edo 8 dagoena, 1,6,5 horretan eta tasa orokorraren artean oraindik arrakala handia dago, eta asko dugu beraz egiteko berdintasun bat lortzeko desgaitasuna duten pertsonen langabezia tasaren eta pertsona esan dezagun arrunten langabezia tasaren artean. Guztira 8.671 enplegu kudeatzen dira, 2022ko datuak dira hauek, fakturazioa datua ere hor zegoen, ezakin nola noan denborarekin, baina gustatuko litzaidake aukera baliatzea ekonomia sozialaren azokan gaudenez. Gustatuko litzaidake zertzelada pare bat ematea euskal eredua izaten ari den eraginari buruz eta zehazki Euskadiko gizarte ekonomiaren baitan. Esan bezala, ekonomia sozialaren baitan lan egiten dugun erakundeagian ez ezagunenetako bat gara, zenbakia kontuan hartuta kooperatiben atzean, bigarren erakundean diena bagara ere, 8.000 pertsonatik gora, gabiltza lanean, baina egia da oso ez ezagunak garela. Eta egia da ere lege mailan badagoela 2011ko ekonomia sozialeko legea bagarela eskubide osoko erakundeak, baina gustatzen zait ere alderdi kuantitatibo horiek azpimarratzea bagarelako ekonomia sozialeko eskubide osoko erakundeak. Arauak esaten duena gora bera. Eta gustatzen zaita hau lotzea Euskadiko ekonomia sozialaren kontakizunarekin unibertsitatek egin zuten, Eusko Jaurlaritzaren babesa jaso zuen eta ekonomia sozialeko Euskadiko erakundek ere parte hartu genuen. Eta 4 elementu azpimarratzen ziren, osagai komun gisa batetik pertsonak ardatz izatea, izaera demokratikoa izatea, dimentsio enpresariala izatea, eta ekonomiaren alderdi hori. Gustatuko litzaiguke ariketa bat egitea, inpaktuari buruz, azaltzea. Zer nolako eragina duen pertsona lehenestea, pertsona erdigunean jartzeak. Batetik emaitzak berrinbertitu egiten dira, pertsonak erdigunean egoten dira, eta enpleguaren bidez ahalduntzeko prozesua jartzen dira martxan, eta horrekin lotuta aipatu ditudan datuak, ez? Lan egite duten pertsona gehiena badira desgaitasuna, baina batez ere enplegura iristeko zailtasun handiena dutenak. Lan egonkortasun tasaneko handia ditugu, beste sektore batzuekin alderatuta, eta gainera enpleguaz gain, lanbiderekin elkarlanean berriro diot, beste enplegagarritasun zerbitzu batzuk ere eskaintzen ditugu orientazioa eta prestakuntza besteak beste. Aipatzekoa da ere, azterlanean aipatzen dela izaera demokratiko hori osagai komun gisa. Lehen ez dut aipatu, baina enpresetako batzuk edo elkarteetako batzuk gizarte ekimenetik datoz, ez? Aipatu guraso horiek jarri zituztela martxan proiektuak, baina horrez
gain, horiek dira enpresak eta proiektuak kudeatzen dituztenak, eta azken batean desgaitasuna duten pertsona dira kasu honetan zentroen kontrola dutenak. Eta enplegu zentro berezi horietan administrazio publikoek jartzen dituzte martxan eta haiek kontrolatzen dituzte zentro berezi horiek. Horrez gain, pertsonen parte hartzearen kultura sustatzen da, iruditzen zaigolako pertsona hauek lanera joan ez ezik beste ekarpen bat ere egin dezaketelako kudeaketan, eta gainera badaukagu ere pertsonalizazio maila oso altua gure erakundetan. Azken elementua, dimentsio enpresariala, ekonomiarekin lotuena azken batean, enpresa gara eta lehiatzen ari gara merkatu askean beste enpresekin. Oso garrantzitsua da beraz, autosufizienteak izatea ekonomikoki, eta hortik harago joatea ere eta gizartari itzultzea ematen digun hori. Eta horregatik baitugu itzulkin sozialak, oro har gizartari ematen zaizkiona, baina baita ere gure interes sozialari, interes taldeei, ezta? Ezgaitasuna duten pertsonei, senideei, eta gainera gure jarduerak azkenik badira lehiakorrak eta dibertsifikatuak. Azkenik konpromiso bat dugu komunitatearekin, enplegua sortzea eta ia 10.000 lanpostu mantentzea zailtasun handiena duten, desgaitasuna duten pertsonentzat jonek aipatu du oso erresilienteak dira gure erakundeak eta ez gara deslokalizatuko, ez ditugu hartuko enplegu zentro berri horiek eta Asia Hego-ekialdera eramango, ez gu horrelakorik egingo. Gainera sustatzen dugu kapilartasuna, eta saiatzen gara eskualde guztietan lantokiak izaten pertsone beraien ingurunean lan egiteko aukera izan dezaten leku aldaketa handirik gabe. Eta gainera, krisialdi garaitan gure zentroetan desgaitasuna duten pertsonei harrera egiten diegu normalean haiek izaten direlako kanporatzen dituzten lehenengoak lan merkatu arruntetan. Beraz, harrera egiten diegu krisialdi garaietan. Eta labur bilduz, 2 urte daramatzagu sortzen dugun balio soziala neurtzen, bai gizartari begira eta bai gure interes taldei begira, bidatu aipatuko ditut, 2022an gure entitate 784 milioi sortu zituzten balio sozialari dagokionez, eta azken datua, diru laguntza bidez lortzen den euro bakoitzeko gure erakundek 7 euro sortzen dituzte inguruarentzat. Beraz, hauxe zen, kontatu nahi nizuena, iruditzen zait denbora betetzeko gai izan naizela, galderari baduzu gero, atsegin handiz erantzungo ditut, eta hoxueri, denbora utzi nahi dio, berak ere azaldu ditzan lanbideren programak oso garrantzitsua baitira. Eskerrik asko. Egunon guztioi. La primera intervención me ha complejado un poco. Lehenengo hitzaldia pixka bat konplejatu nau, ez? Eta nik esan du, ni funtzionario mentalitatea daukat, baina izu horrek ez du esan nahi, ez dugunik lan egiteko eta gauza ondo egiteko gogorik. Eta lanbiden, izuzten ere tokatu zaita saltzea, lan eta laneratze zentroen alderdi agian astunena, baina garrantzitsua da alaber, eta saiatuko naiz azaltzen zenbat arau dauden, zenbat bete behar dauden, eta baita ere zer dagoen laneratze enpresekin lotuta. Lanbideren funtzioen artean, enplegu egonkorra sortzeko gizarte ekonomiako enpresak sustatzea eta programak esartzea da. Eta horien artean, baditugu, bai enplegu zentru bereziak eta laneratze enpresak. Urriaren 17an onartu berri da pertsonen enplegarritasunari lotutako programak eta zerbitzuak arautzen duten dekretua.
Eta bertan badago nobedade oso importante bat. Eta izango da, ordainketak urtekoak izango direla. Urteko ordainketa ebatziko da eta hilez-hile ordainduko da, baina beti urte guztia kontutan izan da. Dekretu horrek ere bai, enplegu zentru berezietako laguntzak ezartzen ditu. Eta jarduera hauei zuzenduta daude. Lanpostuen mantentzeari, enplegu egonkorra sortzen duten inbertsioei, aurrekontu orekari eta enplegu zentro berezien bideragarritasunari eta lanbiden jardueran laguntzeko unitatei. Horretaz aparte, hilabete honetan, egon da beste ebazpen bat onartu da, eta ebazpen horren xedea soldata kostuen finantzaketa izan da. Mantentze, enplegu zentruetako mantentze, soldatak mantentzeko finantzaketa kostuak. Eta, azken finean, diru laguntza hori eskatzeko epea, orain zabalik dago eta azaroaren 30 arte zabalik dago. Diru laguntza plantillaren soldata kostua ordaintzeko da. Eta, esan bezala, dekretuak esaten duen bezala, urte osorako izango da. Desgaitasuna duten eta lanaldi osorako kontratutako pertsonen soldata kostua estaltzeko diru laguntza indarrean dagoen lanbide arteko gutxieneko soldataren 50%koa izango da. Eta desgaitasuna duten, desgaitasuna daukaten eta zailtasun handiagoa duten pertsonentzat 50%koa izango da. Eta emakumeak izan ezkero, 160koak eta baita ere 55 urteko gainetik daukaten entzat. Datu batzuk ematearren, 2022 garren urtean, 2023 ez da itxe oraindik, esan dezakegu badaudela 84, egon zirela 84 enplegu zentro berezi. Eta horien artean, gizarte ekimenekoak 53 izan direla, ia erdia. Horretaz aparte, enpleguari usteko laguntzen bidez kontratazioak izan dira 10.000-tik gora. Eta horietatik erena emakumeak izan dira. 2024ko aurreikuspenak gure aurrekontua dira 60 milioi euro, eta diru laguntza erantzutea aurreikusten duguna dira 82. Eta diruz lagundutako kontratua duten desgaitasunen langileak estimatzen dugu 10.000-tik gora ere izango direla. Horretaz aparte, orain laneratzeko enpresei buruz hitz egingo dizuet. Gaur bertan argitaratu da boletinean dekretu berri bat. Eta dekretu berri horrek laneratzeko enpresen kalifikazioa, horietan sartzeko prozedura eta horien erregistroa arautzen du. Eta baditu oso nobedade importanteak kalifikazioetarako eta onudadunak zeintzu diren zehazteko. Alde batetik kolektiboak handitzen dira. Laneratze enpresa batean sartu daitezken kolektiboen deskribapena handitzen da. Gizarte bazterkerietako egoerarik eraginkorrenak eta arinenak egiaztatzeko prozesuak ere arintzen dira. Eta kalifikatzeko baldintzak, prozedura eta kalifikazio horren ondoriozko betebeharrak arautzen dira ere bai. Dekretu horren ostean, agindua egiteko asmoa daukagu eta diru laguntza berri bat egongo da. Laneratzeko prozesua amaita ondoren, enpresa arruntean kontatatzera igarotzekoa alegia. Horretaz aparte, laguntzak bai dira, bai laneratze enpresak sortzeko eta bai laneratze enpresak eusteko ere bai.
Bueno, datu batzuk emango dizkizuet horrela labur-labur, momentu honetan 44, baina agian hurrengo mailan gehiago esango dute, 44 enplegu laneratze enpresa ditugu, eta, bueno, aurten lauk eskatu dute kalifikazio eskaera. Eta laneratze enpresak sortzeko diru laguntzen eskaerak 2 izan dira. Eta hemendik onartutako aktibo finkoen inbertsioak 26, eskatutako lanerako lanpostuak 311, diruz lagundutako laneratze lanpostuak 901, eta deialdiaren azken aurrekontua 15 milioi eurotakoa izan da. Esan behar dizuet, hasieranko zuzkidurak ez dela nahikoa izan eta aurreikusitako diru laguntzak finantzaketa handitua behar izan dugula. Bueno, eta ezkenez, laneratze enpresen evoluzioaren datu batzuk emango dizkizuet. Alde batetik aurrekontuen evoluzioa. Ikusten baduzu azkeneko 20 urteetan, bikoiztu egin dela ia aurrekontuak, eta beste alde batetik, lanpostuak ere, azkeneko 10 urteetan, pandemia urtea izan ezik, bikoiztu egin dela. Eta hori da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. No sé si hay alguna... Ezakit galderaren bat ote dagoen, Pablorentzat, Uxuerentzat, orain da momentua, badakizuen mikrofona ditugula, galderetarako, altxe eskua eta galdetu lasai. No? Ez dago galderarik? Pues, si os parece, seguimos... Bueno, orduan jarraituko dugu, ez baldin badago galderarik. Azkeneko txanda, azkeneko aukera. Dena oso argi geratu da, eskerrik asko, zuen hitzaldiengatik.